feminismoek alkartu gaitxu. Jai feminista batzu nahi guzela aldarrikatzeko. Behin da barriro ezagun moduen, jaixetan be ez dugu ezelako erasoik onartuko. Ez sexista, ez transfobo, ez homofobo, ez arrazistaik, ez bestelakoik. Zerrendi eruziedan arren, motxioen esan da, gutako bakotxan identitatea zapaltzen daben, eraso bat ez dugu onartuko. Gure herriko jaixetan be, askotan ikusteko japun arren, sarri jasaten dugu zerazuek. Biusten gaitxuen begirada, gutxiesten gaitxusten txistiek, nahi ez dugu zen piropuek, eskatu ez dugu zen iritsisek, etxabakarrik juteko bilurrek, gainetik kendu ezin dibiltzea zen astunek, onartzen ez dugu zen ikutuek eta abarra. Honen aurrien ez da isilik geratuko, beti erantzungo dugu. Eta azken aldixen bagabiz ikusten herritzaren kontzientizien gero eta ondixo bedala. Baina azkenengo astetan bizi zen dugu zen atzera pausuek ez gaur hartzeko prest. Hilketa zekristen kasuen erantzunek itxitxu eta jaietako erazuen guniez ipintxien. Oso ondo da kanpainak eitxi herrixe horren kontra dagoela ikusteko, baina horrek ez da oinarrixen dauen arazo konpontzen. Burruka honen motorra mugimendu feministia da, eta mugimendu feministiaz konta barik erabakixek hartzia zuriketia. Horren aurrien badakigu, soze lortuko bada emakumeen arteko zaretziek lortuko dabela. Geure alduntziaz eta autodefentzia zengo aurrera. Argi txinegu beti erantzungo gulea, baina gure helburua ez da erasoen ostien erantzute utza. Gure helburua Martina Xemen feministia da, ezelako erasoitik gongo estana. Gaur hemen daukeguz gure onduan, Txosna Batzordi osatzen daben taldietako ordezkarixek. Bagaitxunetik, zorizunak emon nahi dutzu eguz, Txosna Batzordi osatzen daben taldiei, feminismoan ganako zeuen implikazioe eta alkarra zein dugun bide ederra gaitzek. Gure egunerako jarrerak aldatu biguz eta feminismoen oinarritxuteko harremanak eraikitzen jarraitzu. Eta gaurtik hasi biga hori martxan ikitzen. Feminismo barik ez da gu irautzaik. Eta dantzan ezin bada, hau ez da gure irautzia. Orduan, egin nahi dantza, baina lanok osatu dut. Gola borroka feminista!